Kaixo, atzaldeon, ongi etorri dan hori. Bueno, gaur bigarren saioa egingu, badakigu gauzela Ulmako, Ulmaen presidentako edo, Injako saio neian. Eta bueno, gaurko klasia hasiko gara Jasarria, eta orduan, balin badakotzue mantan bat, kojinen bat, batzutan blokia izalik ebe baita oso erabilgarrisa, badakit etxian ez duzela blokiak, baina liburuak bai. Orduan, bueno, hartu zekei zehozer alturatxo bat emuteko zuen pelbizari, eta ointxen esangotzuet, bale? Ez zela ingun hori. Bueno, itxo ningot por si acaso. Garo hemen dau pantaiari berbetan, jakimarik ez, horratzian ze pasaien dan. Bueno, gaurko klasia, izango da klase bat nahiko kompletua, danetik ingula, eta de hecho bastante atentzio edo, bueno, ingun postura asko izango dira gure mokorrantzat, bai, de apertura de caderas, gure lumbarra purtsu bat bai liberaiteko. Baina, gustauko xaten atentzioa, bai, eruatea lepora. Orduan, eukiko referentzia moan sorbaldak eta belarrexak, eta gustauko xakun lepoan espazioa eukitea. Hau da, gure sorbalda eta belarrexan arteko distantzia hori ahalik eta ondixena izatea. Bai, eta hori postura danetan. Besua goixan dakotela, beba izaiatuko nahi sorbaldak bera eruaten. Eskuak hemen dakotela, beba izaiatuko nahi sorbaldak belarriatik urrinketan. Orduan, gurotena da purtsu bat kontzientzia bat edo iratzarri lepuan zona horretan edo, ez? Ideia, izango esan gero esteriatik kanpo eruatea be gure eguneroko bizitzan edozein momentutara. Lanian gauzenian, Jasarria gauzenian hor denbora asko, pantailan geixen bat. Orduan, pentsau distantzia hau lepuena aldetatik, baina be bai atzetik, bai? Osa, oso tipikoa egotea ni bizkarrezurra hor borobiluta, eta gero nire okotza gorutz, nire lepuan atzeko parte hau oso motza iken. Orduan, be bai gustauko esaten zela baita esateko nire lepuan atzekalde hori luze mantenikia. Bale? Bueno, gaur hasiko gara Jasarria, esan duten moan, orduan, albozue, emun altura bat, bai, hartu manta bat, kojin bat, oso zaila bada, Jasarria egotea lurrian, ez da zamurra, oso zaila itemesaku lurrian egotea, sentiu libre zila bat hartzeko, bale, lehenengo minutu honeitarako, posturia zuen bizkarrezurra ahalik eta tentien manteniteko. Bale, orduan, oso tipikoa da, ez da jogan hankak kruzauta jasartea, baina ez da aukera bakarra, hasi que bai beste aukera bat izango zen gure taloian gainean jasartea, bai, hola, alturatxo bat emutexatei nire ipurtezurregi, nire pelbizari eta bizkarra zuzen manteniteko aukera gehiago dako. Oso zaila balin bada belauniko egotea, belaunak miniten dozteiako edo iztarrak tiraketan dozteiako, hartu duen manta hori, bebai izalik oso baliagarrisa gure iztarran atzian jarteko. Eta hola, altura bat emutexat eta bebai eroso nau. Orduan, zue pentsau, intentzioa dela, ez egotea ni hemen ezinei zeutzi, tente egoten, gurot pelbiza, ipurtezurrak, mokorrari alturatxo bat emun, bizkarrezurra libri hau egoteko. Orduan, edo aukera, hau, diamantian posturia, edo bestela, hankak kruzauta, baina apoioa ipurtezurretan. Orduan, batzuntzat igual ezaguna izango da, ipurtezurretan jasarteko hartu zuen iztarrak, eruangu iztarran barrukalde hori tipo jirauko apurtxo bat atzerutz, ipurmasaia separau, ipurtezurra apoiau, bi aldetan ingu, berdina, eta nire intentzioa edo helburu izango zen belaunak egotea pelbizan azpitik. Baliman hau Jasarria, belaunak ino oso goixan, zaila izango da mantenikia. Orduan,
hori hartu aldo zuen altura geixen, bale? Bueno, zuen erabakitako, jazarritako postura hartu eta gero, itxi begixak. Eta hartu 3 arnazketa sakon. Sudurretik hartuko eta permitiu gura bozua gotik botatea. Eta saiatu zuen bizkarrezurra aldo zuen tentien jarten. Eta horretarako arnaziak lagundu aldozku, bale? Orduan, hartu arnazia sudurretik eta jarri intentzio hori zuen tronkuan lateralak lusaketako, saietzak gorutz ekarteko, eta exhalazioan emun sorbalderi olako girotxo bat atzerutz eta berutz, eta fanja zuen lepua sentiken. Berriz hartu arnazia, bizkarra zuzen koronila hori proiekta zerurutz, eta exhalazioan atentzioa aurpegira, relajau, sobretodo zuen agua eta mandibulia. Bai, osake, permitiu inkluso mobilea zuen mandibulia, apurtxo bat. Alde batera eta bestera, aurrera eta atzera. Pentsau mandibulia guztiz lotuta dauela zuen lepuakin. Orduan behin agua relajau dozuenean, benga beste pare bat arnazketa hemen. Hartu sudurretik, luze, poliki, tenteketan zoia zei. Eta botaten, sudurretik bebai, luze, poliki, inkluso sentiu aldozue apoio apurtxo bat geixa, ipurte zurran alurrian. Pentsau inhalazioak lagunketan dozkula azten zerurutz. Koronila hori doia, baina sorbaldak ez beti gantenik jendia lepuan espazio hori errespetaiten. Eta exhalazioan permitizarei apurtxo bat geixau leunketia. Gelditu arnazketatxo batzuk hemen zuen kabuz, begira sentilen abertzela gauzen, jazarriako postura honetan. Eta zela dauen gure arnazia, azkarra da, lasaixa da. Gustora nau, impaziente nau. Bai, edo zer izalik, Eta permitiu sentiken dozuen hori sentilea. Bueno. Onja, atentzioa sorbaldatara eta sorbalda eta belarxan arteko espazio horretara. Hartu arnazia eta ekarri sorbalda belarritxarutz. Eta sentiu zela zuen lepoko espazio hori txikitu itendan. Eta botaten, zirkulu erdi atzerutz eta kokatu behian. Berriz, hartu sorbaldak gorutz. Bota atzerutz eta berutz. Eta sentiu, zela lepuan espazio aldaketan dan. Zirkuluak da nahi ingeke. Hartzen, sorbalda datoz gorutz. Botaten atzerutz eta berutz. Aldatu norantzia, zirkuluana, oin aurrerutza. Eta fan poliki-poliki ez familiari zaiten. Sorbaldak, belarrixak, lepuak, nundauzen, Eta apurtxo bani gaurko praktikan egoneiz pendiente, ze pasaien da nor. Orduan, geldituko nahi sorbaldakin behian. Lusatuko bezuak, zabalduko begisa momentu baten. Juntauko atzamardanak. Eta ekarriko atzamar horrek sorbaldatarutz. Eta ukonduakin lagunduko gara, arnazi hartzen ukondo horrek datoz gora, zabaldu aldetara eta botaten bajau berutz. Hartu gora eta aldetara,
eta bota, bajau. Beste bageixau. Eta aldatu. Hartu atzerutz, gorutz, eta bota aurrerutz eta berutz. Beste bi. Itxi begixak. Praktikia ez zuena. Saiatu instrukzioak be entzuten. Begira bai, baina entzuten be bai. Bale, eta gelditu. Bale, orduan, oin hartuko eskumako eskuakin burua, baina tipo eskerreko belarretik gertu. Bai, eskerreko eskuak harrikot gerrira, eskumako aldera. Orduan, arnazi hartzen, lagunduko niz eskuak inez apurtxo bat belarri hori be sorbaldatik urrinketan, sorbaldi eruangotat zeruz eta botaten gerturatukot eskumako belarrixa eskumako sorbaldara. Eta hemen kontu ondiz ibiliko naiz, bai, eskuak injarraskoz geixeu da kolako, orduan ez dut gure eskuak in asko forzau. Bai, gurotena da ez, espazio hori sentiu nere eskerreko lepuan aldian, baina izatea zerbait ez dana, ez, erosua, esfortzu hori begurot ekilibrau. Ez noian ere maksimora. Poliki etorri erdira. Bai, orduan eruango oin eskumako eskua eskerreko gerri aldera, eskerreko eskua gertuko da, ekarriko temen ez, eskumako belarritik apurtxo bat gorau, eta ingotena da eskumako sorbaldi atzera eta bera, eskumako belarri hori apurtxo bat urrinukot sorbaldatik eskuan laguntziaz, ez, direkzioa esangotzan moan, ez, urrinu, eta gero botaten dutenian arnazia eskerreko belarrixa sorbaldara. Itxiku begisa, asegura usuen mandibula hori, ez, hago hori dauela lasai, zike relajau, eta hartu beste arnazketa bat geixau sudurretik. Oso ondo, zabaldu begixak, etorri erdira, eta oin jarreko bi eskuak buruan atzian. Bai, hemen justo lepua bukaketan daan lekuan, kraneuan beko partian, eta lotu ez, eskutako atzamarrak, atzetik, eta itxi ukonduak, sorbaldan zabalerara. Eta guztauko esaten ez, buruakin presioneite eskua iri. Orduan, apoio bat eukiko neben moban ez, nire buruantzat. Orduan, okotza ekarrikot apurtxo bat tetxorutz, baina atzeko partia ez saiatuko naiz minimoa mosten. Hartu hemen arnazia, eta exhalazioan okotza bularrera, eta lepuan atzeko parte hori sentiukot luze. Eta saiatuko naiz ez, nauen lekuan nauela sorbaldakin ikin gomo, apurtxo bat atzera eta bera. Oso zaila da, oso gutxi mobiuko da. Baina ez, sentiu espazio hori lepuan atzekoa, eta seguramente espazio hori bebai edo proiektauko da bizkarrezur danian. Ez da, baten batek sentiu aldau lumbarrian, beste batek zaietzan atzian. Hartu beste arnazketa bat, eta lehunduago hori mandibulia relajau. Eta poliki, inkorporo burua, soltau eskuak, eta hemendik ja zutitu ingo gara, ez? Batek igual eskertuko dau. Kenduku jarri duen mantia, jarri duen kojina, jarri duen liburua, blokia, bai? Dana, eta zutik. Eta zabalduko gure hankak. Mokorran zabaleria baino zabaltxu hau, bai? Separauko apurtxo bat geixau. Eskua gerrira, eta pelbisakin zirkuluak. Itxi begixak, eta sinkronizatia gurabu arnazia mugimenduakin. Ingekena da arnazia hartzen pelbisa aurrera eta alde batera, botaten atzera beste aldera. Eta gure ez, lumbarra, fango da apurtxo bat bai eskerketan. Aldatu norantzia, beste hiru lau arnazketa, zirkulo, igual 5. Aguale, un mandibula hori lasa, inkluso beti irribarre txikitxo bat, ez? Eskeinigeke guretzat. Bale, zabaldu begixak, soltau eskuak. Eta fango naiz ez, hola tipo tronkua
erdi hila dakotela besuak, lepua, burua alde batera eta bestera. Bai, solta, hartu arnazia, inkluso igual hemen suspiro batek, aldozku urten, soltau bihur barik. Aurpegi hori lasai. Inertzia hartzen du, igual noia azkarra, igual noia urrina, igual noia poliki, inzuena, bale? Ez da, hemen ez ondo, ez geizki ingun ezer. Eta poliki fango gara geldiketan. Oso ondo. Bueno, ba, itxiku ja hankak mokorran zabalerara eta inkluso fango gara ja esteria aurrera, bale? Hasiko gara mobilen, ez da saludo al solia izango, ondiokan apur bat beroketan, bizkarrezurra, bale, orduan, hankak paralelo mokorran zabalera. Bai, apoia egiten dunean, begiratuko hanketarutz, eta saiatuko naiz hanketako bihatzak lurretik separau, eta saiatu hanketako bihatzak euran artean be separaiten, bai, osake zabalketan moan. Vale? Eta zabalik da kula apoia hau ingulurrian. Vale, gurot errotu lurrerutz, gurot azizerurutz, zorbaldakin gogoratuko ez, lepuan espazio hori ingotela, eta gogoratuko be, bai mandibuliak dakon erlazioan lepuakin, saiatuko nahi, saber behintzet kontzientzia eruaten ere tendentzia zein jan, ez? Ez duketan dota, gua jarten dotor, aurpegisa tenso, kontzentrautan hauelako, hau ez, bebai lanian gauzenian hobe, begiratu geke ez, ze tendentzia dakun. Orduan relajauagua, zorbaldak atzian eta behian itxi, eta arnazia hartzen ekarri bibezua gora. Bale, orduan kokatuko berriz buruan atzian, lehengo moan. Itxiku konduak eta buruakin presionauku buruakin presionauku eskuak barkatu. Arnazia hartzen bularra gora, okotza apurtxo bat gora, eta exhalazioan zorbaldak ez, belarriatik urrinu, eta eskuak soltaiten fango gara burua mobiu barik eskuak zerurutz, baina zorbaldak be belarriara gerturatu barik. Hartuko hemen arnazia, zabalduko bularra, eta botaten ukonduak zabaldu, belaunak doblau, eta tronko hori fango da aurrerutz, bai, belauna doblau, eskutako atzamarrak hankan aldetara, hartu arnazia eskumako hankia atzera, apoiau eskumako belauna, bota ekeruan ezkerreko belauna atzera, apoiau ezkerreko belauna, jarri zuen mokorran azpixan, hanketako bihatzak aktibo, eskuak zorbalda azpixan, eskuturrak esterian aurreko partiari paralelo. Arnazia hartzen, arkeaukot bizkarrezurra, baina diagonalian, eruangot eskumako mokorra eskumarutz eta bihotza ezkerrerutz. Exhalazioan erdira borobilu. Hartu eta eruan pelbisa ezkerrerutz, bihotza eskumarutz. Arkea bizkarrezurra eta bota erdira borobilu. Beste behin alde bakoitzera. Eta hartu arkeu diagonalian. Eta bota borobilu. Bueno, hemen bi aukera bai. Edo eskuak aurrera, edo belaunak apurtxo bat atzera. Esterian segun uzeu zein kokatuta. Eta apoiauko enpeiniak. Hartuko arnazia hemen, eta botaten eskuak mobiu barik eruangot pelbisa atzerutz. Bai, ez da jauko taloiarutz. Eta arnazia hartzen fango naiz bizkarrezurra borobilketan, aurrerutza, eta zorbaldak eruangot atzera eta bera, eta orduan ukonduak saietzetarutzen etorriko dira. Eta gero eskuak impulsa eta botaten atzera. Bale, orduan ingo transizio hori, pendiente zorbaldakin, hartu eta guazen aurrerutz, eta aurrian hauenean zorbaldak atzera, ukonduak atzera, pelbisa lurrerutz, bularra aurrerutz. Exhalazioan pelbisa atzera, eskuakin lagundu, eta bularra ez iztarretarutz. Beste bageixau, hartu aurrera, zorbaldak atzera, eta bota atzera. Vale. Oin ja fango naiz aurrera, eta guztauko xaten etzinkia tripan. Bai. Eta jartea ukonduak zorbaldaz pixan, bezaurriak apoiaukot, lurrian, zorbaldan zabaleran, eskuak hor aktibo,
Eta ingoten gestu izango da sorbaldakin, ez? Tipo, saiatu eruaten atzerutz eta berutz. Eta nire ukonduak ingo neben moguan apurtxo bat tipo ekarri bularra alderutz, bai? Orduan, dakotorrak zinu bat ukonduak datoz saietzetarutz, sorbaldak atzerutz, bularra zabalik, eta lepua esforzaiteko okotza apurtxo bat bularrerutz, eta lepuan atzekalde hori luze. Orduan, urrinu sorbalda belarritatik, eta urrinu belarrixak sorbaldetatik. Relajauagoa eta hartu bi arnazketa hemen. Baby Cobra dako izena honek. Vale. Eta poliki-poliki, fango gara etzinten. Eskuak bularran ondora ekarriku. Eta arnazia hartzen lagundu ez, eskuak inpultza apurtxo batin, pelbisa igo. Eta exhalazioan aktiba banketako bihatzak, belauna gora, alderantzizko ube. Libre, hankak mobiu, eskuak dakot oso aktibo. Eta hemen bez, suabe burua mobiu geke. Eta sorbalda horrek bez, aldoten neurrixan belarritatik urrinju. Arnazketa sakon bat hartu. Eta poliki-poliki hankakin oinez eskutarutz. Hankak paralelo mokorran zabaleran, doblau belaunak hartu konduak, relajau lepua, aurpegisa, eta kaskarian postura hori ez. Balantzea haien alde batera eta bestera. Eta da momentu hori bebai apurua sorbaldak soltaiten duna lepua, burua eta gure lunbarrantzat masajito bat. Bueno, poliki-poliki etorri erdirutz, bai? Doblau belaunak, soltagu konduak eta eskuan laguntziaz. Hartu arnazia eta sorbalda gora, besua gora, tronkua gora, esku bisak zerura, bota eta eskuak bihotzan parera, itxi begisak momentu baten, pausa bat eskainiku. Eta eskuak gorputzan ondora. Eta berriz, beste gauza bat ingu, bale? Venga, hartu eskuak gora, eta sorbaldak aldo zuen neurrixan ez belarretatik urrin. Hemen orduan relajau sorbalda, relajau horpegisa. Hartu zaietza gora, bularra gora. Mantendu espazioa lepuan, bota ukonduak zabaldu, bularra aurrera doblau belaunak, eta atzamar puntak lurra ikutu arte doblau belauna falta egin dauen dana. Hartu eta oin ezkerreko hankia atzera, belauna mokorran aspira. Bota eskumako hankia atzera, belauna mokorran aspira. Eskuak sorbaldan aspixan. Vale. Bueno, ezkerreko hankia luzatuko, eta inguna da zirkuluak mokorrakin. Hartu atzera, gero zabaldu belauna, ekarri, gerturatu, beste bi. Aldatu norantzia, zirkuluana, arnaztu ez, eta mokorrak hor gabitz apurtxo bat zabalketan. Klak batzuk ez, igual entzungu. Vale, eta ezkerreko belauna momentu baten zabaldu eta hanka hori luzatu aurrerutz. Apoia hanka planta dana. Eskumako eskua geldiketan da lurrian presionau eta ezkerreko eskua dator gora. Vale, osea, geldiketan gara, eskumako belauna mokorran azpixan, eskumako eskua sorbalda azpixan, eta ez gure ezkerreko hanka hori luze, ezkerreko besua goixan. Eta ingu zirkuluak besuak inoin, suabe. Atzerutz. Eta aurrerutz bebai, ez, tipo igariken moan. Pentsau piztinan zauzeia hor, suabe. Vale. Eta momentu baten, apur bat lepuakin kontzientzia iteko, eskua berriz buruan atzera, presionau buruakin eskura, in espazioa lepuan eta relajau aurpegisa, begiratu gorutz, eskumako sorbaldea be belarrik ikurrin, hartu arnazketa bat. Vale. Begiratu lurrerutz, soltau eskua, eta oin ezkerreko hanka hori, bai, apoiauzekei ezkerreko eskua be bai lurrian, inkluso
esku bisak apoio barik atzamar puntak apoiau, eta ekarriko ezkerreko hankia ezkerreko eskuan kanpotik. Bai? Bale, orduan geldiketa naiz, eskumako belauna mokorran azpixan, ezkerreko eskua kanpotik, jiraugeke apurtxo bat, eta hemengot zirkulito batzuk pelbisakin. Hartu arnazia sudurretik, alde batera, bestera. Bai, pixu asko ez dakot eskutan, atzamar puntetan hau, bale? Eta onja bai, hanki atzereru bateko apoiokot bi eskuak, gogoratu eskuturrak esterian aurreko partiari paralelo, aktibo eskuak, eta oin aurreko hanka hori, atzera belauna mokorran azpira. Bale, eta ingu berdina, ba eskumako hankiaz. Orduan hasiko naiz, lehenengo luzaketan, jaso, hartu arnazia eta zirkuluak ez, atzetik aurrera. Aurpegi hori lasa, joan ez daku pantaiara begiratu biharrik, beste aldera. Orduan, zaintu be bai zuen lepua, ez? Pantaiara begiratu biun horretan. Bale, eta orduan ja urringo zabalketan du, luzaketan du, hankaplanta dana gurota poiau, biat txikina be bai. Vale? Orduan, eskuerreko eskuakin presion hau bular aurrinu lurretik eta eskumako eskua gora. Eta zirkuluak ez, azigeke atzerutz, pare bat, arnaztu, suabe goiaz, aurrerutz, igariken moan, eta gero ja eskumako atzamar puntak, lurrian, ezkerreko atzamar puntak, eskumako hanki eskuan kanpotik, eta zirkulituak gure pelbisakin alde batera, bestera, vale, eta gero ja ekarreko tankia atzera, eruangot eskuak pasito bat aurrerau, edo espadakot espaziorik esterian, belaunak pasito bat atzerau, bai, gurotena da esku eta belaunan arteko distantzia hori apurtxo bat onditu. Bai, eta arnazia hartzen saiatuko nahi zeruaten ere sorbaldak, tipo ez, eskuturran gainerutz, oin, ukonduak zabaldu barik, ukonduak beti saietzetarutz eta atzera fango zian moan, barrurutz, sorbaldak atzera eta bularra lurrera. Eta enpeiniak luze atzera. Vale. Orduan, oin pendiente sorbaldari lepuari. Kobra. Zela egin du kobra, bai? Ez dutena gura da eskuak impresionau, eta sorbalda belarritxara ekarri eta igo. Vale? Orduan, sorbalda beti fango dia atzera eta bera. Eta hortarako ze gesto ingot, lehen inoten ukonduakin ba eskuakin. Bai, ekarrikot eskuak tipo saietzeta ez, tipo arrastrauko neben moan, ukonduak atzerut, sorbaldak atzerut, eta bularra inkorporaukot. Eta espazio badakot, lepuan, bai, gura bozoe probau, sorbalda belarritxara ekarri eta urrinju. Zela ez, aldotin zirkulu erdi hori hemen ere kobra honetan, ez? Eta bajau. Vale, aktiba banketako bihatzak, gero berri zingu. Hartu labanka. Eta bota alderantzizko ube. Bale, alderantzizko ubian, nundik hasiko naiz eraikiten postura hau, eskutatik. Doblauko lehenengo belaunak, bale? Eta lehenengo gurot eskutatik, ondo errotu, ekarri energia besuan bitartez bihotzera. Eta gurotena da bihotzetik nire pelbiza urrin jo. Ipurte zurrorreiko indoia zerura, tronkuan laterala dakot luze. Eta gero gustauko esaten ere pelbiza minimomo biuta, hankak luzaketia, bai, ez dutena gura, hanka luzatu eta orduan pelbiza aurrerutz dator. Eta hori pasaitzen baixat, ba, belauna doblauta gongo naiz, gure odotelako bizkarra luze mantendu, bale? Bueno, ba, fango gara berriz, hankak inoinez eskutara. Bai, eta oin kaskadian postura hori inbarik, doblauku belaunak, eta eskuan laguntziaz. Hartu arnazia, eskua goraino, baina kontuz, sorbalda eta belarrexan artean espazioa mantenketan dula.
Eta bota eskuak bihotzan parera. Itxi begixak. Zela gauz. Eta eskua gorputzan ondora, eta berriz esteria aurrera. Vale? Orduan berriz hankak, oin hanka junto, markatu bai, osake hankak oin junto. Vale? Eta imaginaukot dakotela zila bat atzian. Eta nire ipurtezurrak, lehen lurrian jasarri egondianak, eta alderantzizko ubien doiazetak zerura, oin gura hauei zila horretara fan. Bai, así que pelbiza atzera. Hanketako bi atzak hasieran inoten moman lurretik separaukot, oin pixu gehiago fango data loira, bale? Eta orduan ingotena da arnazi hartzen, ipurtezur horreik zila horretara, eskuak aurrera, baina sorbalda belarriatik urrin, oseak ez dut iraketan sorbaldetatik, bai? Orduan begiratukot nire oinetara, eta nire belaunak egongo dira bihatzan atzetik. Ni bihatzak ikusi iten dut. Bale? Orduan, hartukot hemen arnazia, eta exhalazioan ipurdi hori apurtxo bageixo zilara. Bai, eta batek eskutatik tiraketan doz, baina sorbaldak belarriatik urrin. Eta arnazketa bat. Utkata zana. Bale, hartu arnazi eta guazen goraino. Bularretik sorbaldak ez diamo bilen, oin ukonduak zabaldu kaktuz, eta botaten bularra aurrera, doblau belaunak eta atzamarpuntak lurrera. Hartu arnazia hanka bat atzera, botaten bestia, eta oin ja plantxan geldituko naiz. Bale? Hartuko arnazia plantxan belaunak apoiauku, eta gurot bajau pendienten ere lepoko espazio horrekin, orduan. Ukonduak atzerutz, sorbaldak atzerutz, bularra proiektaukot bi eskuan artean, gero pelbiza, urriñukot atzamar punta horrek, eta hartukot kobra hori, pendiente lepuakin, bai eskuak arrastrauku, ukonduak zaietzetarutz, hartu arnazia sorbalda belarrietik urrin bularra zabaldu. Eta botaten oin bai lagundu eskuakin, pelbiza atzera, eta hanketako bihatzak aktibau alderantzizko ube. Bueno, ezkerreko hankiaz hasiko gara juntauek berriz bi oinak tipo erdirutz juntau. Eta orduan arnazi hartzen ezkerreko hanka hori gora eta atzera. Doblau belauna eta zirkulituak ingo. Lehen inoten moan lau hanketan, ez? Igual intensuagoa da, hemen, beste aldera. Bale, eta arnazi hartzen luzatu, botaten hankia bi eskuan artera. Eta apoia batzeko belauna. Vale. Eta enpeini apoia uten gu gaur. Apoia enpeinia, baina presiona huiten du enpeiniaz, bai? Eta loia ez da jausten jatzerutz. Eta kotor, como presiñotxo bat. Eskuak iztarrera. Vale. Eta ingu berriz, transizio danale puantzat. Hartu arnazia bi eskua gora. Eta exhalazioan eskuak buruan atzera, lotu eskuak. Lepuan atzeko alde horien luze, ukonduak sorbaldan zabalerara. Arnazi hartzen presionau buruakin eskutarut, zabaldu bularra. Exhalazioan relajau mandibulia eta aurpegisa. Mantendu burua dauen lekuan eta arnazi hartzen ekarri eskuak zerura. Bota eta espazio hori errespetau lepuan, eta gelditu bi arnazketa hemen. Saiatu zuen posturan tenso balin bazauzai arnaziakin apurtxo batez, lehunketan. Esfortzu hori apurtxo bat txikiketan. Bale, oso ondo. Hartu hemen azkena. Eta exhalazioan guazen eskuak hankan bi aldetara jaso atzeko belauna, eta aurreko hankia atzera plantxa. Bale, berriz gurotin transizio hori bajaiten, baina ber sorbaldak ez aurrera ekarri barik. Ukonduak zaietzetara. Ipurtezurra goixan lagundu ingoztei, bale? Hartu hemen arnazia eta ber, sorbalda mantendu belarritxatik hor urrin atzian, ukonduak zaietzetara, bularra eskuan artera eta gero pelbiza. Enpeine horrek ondo luzatu, sorbaldakin zirkulito, eskuak arrastrau zaietzetarutz, ukonduak zaietzetara berriz eta hartu arnazia bularra separau. Exhalazioan guazen mokorretik atzera, hanketako bihatzak aktibau eta alderantzizko ube. Gelditu arnazketatxo bat.
Eta oinengu berdina, baina eskumako hankiakin. Juntau bi hankak, alderantzizko ubian. Normalian alderantzizko ubian hanka mokorran zabaleran. Oin juntau. Hartu eta eskumako hankia gora. Belauna doblau eta zirkulito, beste bat. Aldatu norantzaz, beste bi. Vale. Eta gero hankia goizan dakunean, ekarri hankia bi eskuan artera. Pentsau pasua oso motgeak eta xakula. Eskuak atzera, atzeko hankia atzera, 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 aurreko belauna dakotenean horkatian gainean, apoiau atzeko belauna. Eta gero enpeinia, bai? Alba da esteria barruan gelditu, nio infana izain atzera, urten inotela. Orduan, apoiau enpeinia eta orduan gero banator gora. Bale, orduan arnazketatxo bat hartzen du eta berriz, lehenko moan, hartu bi eskua gora. Bota eskuak buruan atzera. Apoio ba buruan zatu konduak itxi eta horrek mantenik endozto lagunketan do sorbaldak atzera eruaten, bale? Hartu eta bularra gorutz, buruan zat apoio badakot, botaten relajaua agua, mandibulia. Tarnazi hartzen mantendu burua dauen lekuan eta eskuak zerura. Sorbaldak ez, igo barik. Bota eta mantendu, espazio hori lepuan, relaja aurpegi hori geixau eta bi arnazketa. Presiona batzeko enpeiniakin be bai, belaunari be presioak entzen. Venga, hartu azkena, eta guazen exhalazioan eskuak lurrera, aktiba batzeko hanketako bihatza, jaso belauna, hankia atzera, alderantzizko ube. Eta deskantza bengo apurtxo bat, bale? Bi belaunak lurrera. Apoia hauen peiniak. Taloiak atzera. Bekokisa lurrera. Eskuak atzera. Eta relajau zorbaldak. Aurpegisa. Eta hau izango da posturia, zorbaldak datozena belarri jarutz. Baina jare. Fijau, aberzue sorbaldak nun gura dagoen egon. Hartu beste arnazketa bat. Pausa momentu horrek ez eskainiko gara esterian eta esteriatik kanpo be. Praktika polita da. Bale, eta guazen eskuakin oinez gure aurpegi ondorutz. Bai, eruango eskuak zorbalda baino aurreratxua, banketako bihatzak aktibau, eta eskuak impresionau, ipurte zurorrei gora, belauna lusatu baino lehena, lusatu ondo bizkarra. Eta gero hankak taloia proiektauek lurrerutz, eta ber, gure zorbaldak inez, espazio hori ingu belarriatik. Zentitzen basara hijo, eske ezin jot, gura bose doblau apurtxo batu konduak, eruan gero, zorbaldak atzerutz eta gero berriz lusatu. Hartu arnazia doblau belaunak hola behitu hola, como de reojo eskutaruz eta paso luziak ingo, bai, hankak eskutara. Pak. Eta hanka juntito. Eta berriz lehen euen zila hori horregongoa. Así que fango naiz ez, belaunak doblau, ipurte zurrak zilara, hanketako bihatzal lurretik separau, eskuak aurrera, sorbalda belarriatik urri, arnazketa bat utkatazana zilean posturia. Eta geroia hartu eta gora. Esku bisa juntau, bota eskuak bihotzan parera, itxi begisak. Eta momentu txori eskaini. Eta fijau ez, zaberzela sentiken duzuen estabilidadia, oin hanka bisa junto dauz. Normalian hankak daku mokorran zabaleran. Seguro zerbait aldaketan dala. Igual ez naiz konturaketan, ez dotela naizelako fijaite normalian, aurringorako fijau ingo gara, bale? Ala, zabaldu begisak, eskua gorputzan ondora, eta zabaldu hankak. Bai, jarriko gara esterian hor parte horizontal horretan. Bale, orduan, zenbat zabalduko ez da hankak. Bueno, eskumako oina jarreku
tipo paralelo esterian parte atzeko partiari, edo parte motz bateri, bai, eta ezkerreko taloia jaso ingot, girau ingot ezkerreko hanki aurrerutz. Más o menos, geldituko xat aurreko taloia atzeko arkuakin, atzeko hankian arkuakin linea berdina. Eta nire intentzioa izango da belauna doblaia orkatian gainera ekarri arte. Bai, orduan, distantzia oso motza balin bada, doblaukot belauna, baina nire pelbiza geldituko da ondiok oso goixan, ez? Eta ni izango nizka pasa belauna pasaiteko belaunet orkatietik. Orduan, kasu horretan, distantzia apurtxoa gehiago onditu. Zer gurot topau edo, ez? Ba, izango zen 80 gradu horrek belauna orkatian gainean, eta nire pelbiza ez, belaunan alturan. Vale? Más o menos. Deskantza gura usue izarra. Vale? Orduan, lusatuko bezuak, eskuak bera begira, bai, linea batek gongo da atzeko eskutik sorbaldara, beste sorbaldara eta aurreko eskura, bai, nire lepuan espazioa gongo da, begiratuko eta aurreko eskuan erdiko bi atzerutzola moderre, ojo, mandibulia relajaukot, bai, osea, que ez nago hor kontzentrauta aurpegixakin gestuak hilen, aldoten relajauena aurpegisa, eta gero fango naiz aurreko belaun hori eruaten orkatian gainera. Eta gaina nire aurreko belauna gurako dau como apuntau biaz xikirutz. Bai, eta nire aurreko mokor horrek gurako dau tipo belaunan atzian jarri. Gerrera bi. Hartu 3 arnazketa. Saiatu sorbalda horreik belartiatik urrinketan, pentsau bularretik zabalketan dozuela dana eskutaraino. Vale, eruangu aurreko bez aurria iztarrera, goiko eskua buruan gainera. Bai, aurreko eskua dut etxora begira. Buruakin presionaukot eskua, giraukot nire tronkua zerurutz. Arnazketa bat hartukot. Eta burua dauen lekuan itxia, lusatukot eskua aurrerutz, zorbaldatik tiratu barik. Zorbaldia dauen lekuan itxi, eta eskutako atzamardanak zabalik, hartu arnazketa bat. Atzeko taloiakin behor ondo presionau lurrian, eskumako lateral dana dako luze-luze, igual klak batzuk eta entzuten dira, eta gero ja urte ningo naiz, eta aurreko hankia deskantzaukot. Giraukot aurreko hanka hori, bai? Eskuak lotuku lumbarran atzian, atzamardanak lotuta, sorbaldak eruango atzera ez da, eta bera, lusatuko ukonduak, hartuko hemen arnazia, eta exhalazioan bularretik goia aurrerutz, ezokotzetik, bai, buruakot lasai, hanka bat bestian amoan ekarri ez, eusteko, pelbiza dakot gorutz. Eta momentu baten ja ez, aiaten aizenean, ezin jo fangexau, soltau hor burua. Ekarri eskuak buruan gainetik, baina mantendu espazio hori, zorbalda belartiatik urrinketan. Pixua dakot bebai hanketako bihatzetan, ez? Ez dako bakarrik taloian prasarita. Hartu arnazketa zako bat. Eta doblau belaunak, bizkarra aldo zuen luzien hankan hilarretik jaiki. Soltau eskuak. Oin, eskumako taloia jaso, gira aurrerutz. Ezkerreko hanka hori ez, jarriko tapurra taloia atzeratxu moan eruangot. Eta distantzia hori begiratukot berriz. Orduan, manere kasuan esango nuen distantzia motza dala ez, belauna pasau itxesatelako. Orduan, fango naiz belauna orkatian gainerutz jarri guran, mokorra belaunan alturarutz, pelbiza eta bihotza dakot alineuta, batzutan tronko aurrerutz faten da, orduan hemen dakot linea bat, deskantzakot aurreko iztarra, besuako kaketako, bale, luze, aktibo, bularretik ez, zabalketan eskutarutz, zorbaldak atzian manteniten, mandibulia, relajau, begiratu ez, erdiko bihatzerutz, hor moderre ojo, baina aurpegi saldo zuen leunen, eta guazen, atzeko hankaplanta horretatik pixuak kendu barik, aurreko belauna orkatillerutz ekarten, eta bihatz txikirutz. 3 arnazketa gerrera bi.
Aktiba apurtxo bat zuen zilborra. Hanka bat bestian amoan ekarriek ebe bai. Baina gero buruako neben be bai ez, pelbisetik, exhalazioan apoio horreik ondo erroketia. Vale, gero ja eruangot eskumako bezaurria iztarrerutz. Bai, bezua luzatu baino lehena buruan atzera dator. Eskumako eskua gora begira golike, hola sorbaldia atzian aldot mantendu. Bale, orduan, buruakin eskurutz presionaukot, pentsau ezkerreko laterala gurozuela luzatu, ezkerreko bularralde hori gurozuela jirau zerurutz. Bale, arnazketa bat, buruan undauen ez, kokatu dotenian, gero ja bezua soltauliket, sorbalda hori belarriatik urrin barik. Ezkerreko hankaplantia hori dakot ondo apoiauta, eta imaginau ez, sustarrak dakotela oin hanka horretan, hartzen dutela energia hori eta tronkuan lateral danetik ezkerreko eskuraino datorrela. Eta gero ja poliki jaiki, itxi hankak, eta guazen lurrera, bale? Bueno, postura honek zian be bai ez, gure mokorra apurtxo bat zabalketako. Orduan, oin lurrian, ningu posizio berdina prasaritan ainjuna, bale? Orduan, hemen zaiatu ipurtezurrak apoiaiten, iztarran barrukaldi eruango barrurutz eta atzerutz. Ipurtezurrak apoiauku. Bai, gure eta loiak be urrin jugeke, pelbisetik, imaginaukot nire hankak ez dia jausten, bai, ez barrurutz ez kanporutz, pentsau dakotzuela, lurrian daku moan apoio bat hankaplantantzat, bueno, oin dakot hemen, bi pareta moan, ez, apoia aldotenak. Tronkoa aldoten luzien, ez da, batzuntzat samurra izango da, bezatuntzat oso zaila. Bueno, jasarriako posturak dira zaienak, nahiz eta ez, samurrenak gorputzantzat azkenian mantenileko posizioak zaienak dira. Orduan, venga, ezkerreko eskuaz, hasiko naiz, tipo ez, oinez, ezkerreko hankarutz, bai, eman naiz, hartu, inkluso bihatz potolu hartu keke, bestela horrez, apoiau, hankan, eta inklinau ingo naiz, eskumako eskuak harreko gora, eta buruan atzera. Orduan, buruantzat apoio bat. Eta karo ez, hemen inklinaiten eiz tronkoaz ezkerrerutz, eta hemen oso pasaulikena da eskumako ipurtezurra lurretzi separait esatela. Orduan, pentsaguro zuela eskumako ipurtezurra lurrian mantendu, eta hortik ez, tronko ezkerrerutz eruan, baina separau barik. Eta horrek emuten doz, apertura hori eskumako lateralian. Balimako eta apoio hori buruantzat nire lepuak ez da sufriten, baina gogoratu mandibulia relajaitea. Vale. Urringo inhalazioan etorri erdira. Eta beste aldera ingo ez da. Orduan, eskumako eskuakin manoia, hankarutz, aiaiten manaiz heldu, bihatz potolua, vale? Orduan, azte naiz ez, ezkerreko ipurtezurra separau barik, tronkoa eskumarutzek harri, ezkerreko eskua momentu baten gora, baina hemen vertikalian, bai, ez dut zuetezan hori bateko hankarutz, ekarriko eskua buruan atzera, apoia ingot burua eskuan, tronkoa jiraukot tetxorutz, eta hemen daiz oso jugosua da, noia oso eskumara, baina ipurtezurra separau dut, orduan nahi xau dut, aunque sea eskumako eskuakin eutzi eta ipurtezurra lurrerutz mantendu, eta ezkerreko lateralera arnaztu. Vale, eta poliki etorri. Eta juntau hankaplantak. Vale, eta ingo tipo, hola, dinamika bat. Naiz, hobeto ikusteko. Orduan, hartuko arnazio bizkarra zuzen, exhalazioan apurtxo bat aurrerutz fango naiz. Inhalazioan inkorporauko naiz eta belaunak itxikot, bai? Exhalazioan jarrikot eskuak belaunan atzian tronkoa luze eta hankaplantak separokot. Hankak belaunan alturara hartu arnazia eta botaten eskuak soltau. Hartu hemen, bota bajau, zabaldu belaunak, hankaplanta juntau, hartu luzatu,
bota aurrera. Hartu igo, belaunak itxi, eskuak iztarran atzera, hartu hankaplantak separau, sorbaldak atzera, jaso hanka belauna alturara, eta exhalazioan soltau eskuak. Nabasana, tronkua gora, hartu, eta mantendu bota hemen. Belaunak albosue juntau, hartu, botaten hankaplanta junto, baina direkto belaunak zabaldu. Hartu luzatu tronkua, eta exhalazioan guazen aurrera, eta bizkarrez horra borobilduta, relajau burua, eta gelditu. Gura bozue mobiu apurtxo bat tronkua, alde batera eta bestera. Eta begiratu zuen hanketako bihatzetara. Eta hartuku, bai, bihatz indize eta erdikuakin, gure hanketako bihatzak. Vale. Eta fango naiz apurtxo bat tronkua inkorporau eta nere oinak zabalketan mokorran zabalerara. Edo hobeto esan da belauna zabalerara. Vale, orduan lehengo moan oin, saiatuko naiz, hartzen duten hor orekia, ipurte zurretan hau apoiauta. Bai, orduan, hankakin presiona liket eskutarutz, eskuakin hanketarutz, sorbaldak atzerutz doiaz, bularra zabalidakot. Tronku atente, koronilla hori proiekta egiten da tetxorutz. Eta hemen ja jolastu geke, bale? Zaiaketan, euia flexibilidade kontua da, bale? Orduan, flexiblia balin bagara hankak luzatu aldot guztiz eta bestela ez, eta ez da ezer pasaien, bai? Perfecto dau hemen, edo hemen. Da ikustea berrez, bakoitzan norarte aldauen fan. Vale. Eta poliki, fango gara bajaian, itxiku belaunak, eta etzingo gara esterian gora begira. Bizkarra apoiauku, gaur bez, lehenengo aldiz, belaunak bularrera, bezarkadatxo hori emungo gara, masajetxo hori lumbarrian eta bizkarrezurrian. Ja, burua beprez, adakua apoio eta lurrian, lepuak be deskantzau leike. Eta hemendi poliki, hankaplantak lurrera, mokorran zabaleran. Bale, ukonduak zaietzairi pegauta. Eta ez eskuak, oindako 80 gradu nire bezuan goiko partia eta bezaurrian artean. Eskuak dako atzamarra dauz tetxora begira, eskuak dauz bata bestiari begira, paralelo. Bai? Orduan, sorbalda guroteruan atzera, eta presionaukot nire bakraneuan beko parte horrekin lurrerutz, okotza dau tetxorutz eta ez bularrerutz, bale? Orduan, ukonduan apoio horrekin lagunduko naiz pelbiza igoteko. Bai, azike arnasi hartzen dutenian ukonduak lurrerutz presionau eta pelbiza gora. Bai, eta mantendu be bai ukondotan, gura bozu ukonduak apurtxo bat juntau, baina presiona ukonduakin lurrerutz, burua dako apoiauta, sorbalda be bai, lepua ez, bai, lepuan atzeko parte hori dau kurba badau. Vale, eta hori bai izango zuet eskuak lurrera ekarri, eta omoplatuakin edo sorbaldakin pasito bater dirutz, bai, eskuak lotu geke, atzamar danak eta atzamar horrekin lurra presionau. Nere zubi honetan belauna gura hoi apurtxo bat aurrerutz fan, bai, estiaza balketan aldetara. Daku gerrixa eta saietzan artean espazioa, beste arnazketa bageixau. Eta ba jauko nahi zigo nahi zen muan, bale? Así que soltaukot eskuak, sorbaldakin oinez, ukonduak ez, lurrera eskuak tetxora eta horrekin goz tipo freno baten moan ere bizkarra lurrera bajatzeko.
Eskuak zabalduko edo kaktus moduan edo gurutze forman. Bai, kaktus izango zen 80 gradu horrek. Eta nire oinak zabaldukot esterian zabaleran, belaunak junto. Parabrisak, bai, ez dagoela praktika bat ez dutena egiten. Hartu hemen erdixia, botaten bi belaunak alde batera. Pentsau ez, hau denbora gutxi balin baku gure lumbarra horra alibiaiteko, hartu erdira, bota beste aldera. Eta jarraitu zuen ritmora. Aurpegi hori dau super lasai, mandibula hori dau lasai. Bale, eta erdira jaiten garenian, inguna da oin, hanka planta junta hau belaunak zabaldu, eta eskumako eskua tripan, ezkerreko eskua bihotzian. Eta geldiketan naiz arnasketatxo batzuk, nire arnasia tripatik hasten. Tripak, zaietzak, bularra. Bota, bularra, zaietzak, tripia, guztu. Arnasketa jogiko kompletua, bale? Beste 3. Tripia, zaietzak, bularra. Bota, bularra relajau, zaietzak erdiruz, tripia, guztu. Hartu tripia pusten hasi, zaietzak zabaldu, bularra expandiu. Eta bota rekorrido dana goitik bera. Azkena zure ritmora. Eta bukaketan dozunean itxi belaunak. Hemen azkenengo bezarkada hori gustora mugimendua gura bozu sartu. Incluso, izaldik ebe bastante atsegina, ekarteko sudurra belaunerutz. Bat ematen zat igual intensua. Hau egiten dunean, sorbaldak atzera eta bera. Eta gero, esarkatu bakarrik esku batekin, apoio eskua, burua beste eskuan, eta apoio hori dakotzuela ekarri burua lurrera. Eta pres gaur xabasanan sartzeko. Gura bozue jantzi, kaltzetina, jersexa, edo balin basauzei kuarto mateno eta argixak entzea gura bozue, hartu zuen momentua, gero oso jarri. Eta hasiko gara gure hankak zabalketan, esterian, zabaleran. Eskua gora begira, sorbaldan zabaleria baino zabaltxu hau. Sorbalda tronkuan pixu dana esterian. Begisak itxi eta aurpegi dana relajau eta lehundu, mandibula hori, ago hori. Mofletiak beko kisa. Itxi besuan pixua beba esteriarutz, relajau eskutako atzamarrak. Itxi hankan pixu dana esteriarutz eta relajau hanketako bihatzak. Eta permitiu minututxo batzuk ez errin barik egoten, ez? Guztiz relajauta.
gure praktika hori integraiten. Mantendu gorputza geldi, lasai, lasai. Disfrutau eze bezesitan momentu hori, pausa momentu hori. Reset hori iteko biharrezkoa. Eta ezer mobiu barik azigekena da gure arnazia zela dauen ikusten, edo sentitzen, fijaiten. Osea, gure atentzio hori iratzarten hasten da. Eta arnazketa horretan eragin ingeke, eta arnazketa hori azigeke sakonketan, luzaketan, inhalazio eta exhalazio fase horreik. Baina esfortzu asko inbarik, guretzat atsegina da nera baten. Eta halako baten zingu olako arnazketa sakon bat izango dela guretzat seinalia gorputz fizikoa be iratzarten hasteko. Orduan hasiko gara hanketako bihatz horrek mobitzen. Eskutako atzamarrak mobitzen. Aurpegiko fakzio horrek mobitzen. Eta poliki-poliki hankabisa juntau. Eskuak buruan atzera ekarri. Eta hartu arnazketa sakon bat luzaketa gustoso horien muten. Belaunak bularrera, inklinau alde batera, eta topau postura fetala. Eta hortik inkorporau jazarriako posturara, hasierako postura horretara. Erabaki bozu hasieran hanka kruzauta jazartea jazarri, hartu bozu altura bat, hartu altura berdina. Jazarri bazara diamantian postura horretan belaunak zure taloian gainean, jazarri hola, tronku atente, sorbaldak lasai, aurpegisak lasai eta begisak itxita. Eta inguna da, holako obserbazio errepaso momentu bat zela gauzen ikusteko. Eta inkluso izalike adibide edo fijaugueke aber hasieratik ona diferentzian bat edo sentitzen du. Jazarriako postura horretan bertan, guzela gauzen, mentalki, fizikoki, arnazia zela dauen. Eta eskutara eruango atentzioa. Igurtzi eskuak fuerte, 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 fuerte. Energia sortzen, bero apurtxo bat sortzen, zuren eskuakin. Eta bikuenko izango zian mauan jarri begixan aurrian. Aurpegixan. Berriz, bale? Venga, berriz, igurtzi, igurtzi, igurtzi. Eta jarriko bikuenko moban. Eta hor begixak zabaldu. Eskuak urrindu. Juntau. Bihotzan parera ekarri, begiradiakin jarraitu eta inklinau aurrerutz. Eskerrik asko. Namaste. Bueno, eskerrik asko horregoteatik. Nerekin praktikaiteatik.
Eta badakitzue, edo zen galdera, duda edo komentaixoak otzuela, idatzi. Vale? infinito.hasi@gmail.com. Bueno, aste hona auki, urrengora arte. Agur.